Eskualdeko herri askotan egon dira gaur gauean Olentzero eta Mari Domingi. Atzo iluntzean kale jirandana egin zuten eskualdean. Laudion 100 lagun bertaratu ziren 2 pertsonaiei harrera egitera. Esan behar dugu gu urtero lan egiten dugu egun honetako egin beharraren helburua izan da. Ze umeen ilusioa da gehien betetzen gaituena, eta gure helburua da beti umei opari guztiak ekartzea. Egia da beti daukagula buruan, inolako oparirik eta ez dakit nik inolako beharrak aseturik ez daukaten umeak, ze hori daude gure goa, hemen eta hemendik kanpo. Eta hori da gehien bat daukaguna, esateko daukaguna. Gero ere, beti, euskera ere, lehenesten dugu eta nahi dugu beti umeak euskera erabil dezaten. Hori da gure gogoa eta gure posa. Bai ere, azpimarratu nahi dugula, edozein opari, berdin du jostailu, liburu, estutza, edozein gauza, konpartitu behar dela eta mezu hori umeak berenganatzea gustatuko litzaigukeela. Orduan, pozik egongo gara, mezu hau hartzen baldin badute, bai haiek, bai gurasoek, bai Laudio, Aiaraldea eta herri txiki guztiak Euskal Herri osoan zehar ere.